Eta Itziar, orain zure txanda, Itziarrek Errenteriako udalaren adibidea ekarriko digu, nahi duzunean, Itziar. Denboraz gainetik goaz, baina, bueno, goazen gozatzera. Ondo, ba, eskerrik asko bea, eta, bueno, egunon guztioi, eta mila eskerdenik eta behin hezkuntza sailburutzari, Jokin eta Begoña, eta baita Eusko Ikaskuntzari ere, ba gaur, bueno, ni edo gu, ez, Errenteriako udala kasu honetan gonbidatzeagatik, ba ez da honetara, eta gure alea ere jartzeagatik, esan, bueno, ni jarriko dudala ahotsa prozesu honi edo praktika honi, baina zalantzari gabe udal politiketa zitze egiten ari gara, eta atzean, ba, prozesu honetan jende asko dagoela, ez, beraz, bueno, gutasun batetik hitz egingo dudala gaurkoan. Nik, PowerPointa falta da, uste dut. Bai. Baina, bueno, osoa pasa behar dut. Ados. Ados. Ados barkatu. Bueno, nik kokatuko dudana da, eta aurkezpenean adierazi den bezala, agian, bueno, Gonzalo eta Andoni aditu dira gehiago ez akademiatik, edo plano teorikoagoa, nik praktika lokal bat, prozesu bat kontatuko dizuet, edo saiatuko naiz kontatzen interesgarri izan daitekelakoan, prozesu bat bere argi eta ilunekin, indargune eta ahulguneekin, prozesu guztiak bezalaxe. Baina, bueno, ba, azken lau bost ikasturteetan gure jardun bidearen ardatza izan dena ba, hezkuntza politiketan. Eta hasi baino lehen edo sartu baino lehen prozesu horretan bai nahiko nuke pixka bat markoa kokatu, bai guk, bueno, hezkuntza politikez, udalgintzako hezkuntza politikez Errenteriako udaletik hitz egiten dugunean nundik hitz egiten ari garen zuekin partekatzeko, ez uste dut importantea dela kokanpen txiki bat egitea. Guk hezkuntza politiko politika publiko bateratu ez hitz egiten dugu. Ulertzen dugulako marko bateratuak eta prozesu bateratuak anitzen ezberdinen arteko politika bateratuak direla, bueno, ba, kasu honetan herriaren ongizaterako giltzarri, ez? Eta hor aipatuko ditut, bueno, hiru ardatzetan jasotako zazpi printzipio, nolabait gure prozesuaren oinarrian kokatzen direnak, ez? Lehenengoa litzake hezkuntza eskubidea eta ekitatea, bi printzipio horiek bermatzea dela gure politiken helburuetako bat. Hezkuntza eskubidea eta ekitatea ulertuta justizia sozialaren oinarrietatik, ez? Ez da, ba, behar gehien duenari laguntza gehiago ematearen logika batetik. Bigarren ardatza izango litzake herria, hezkuntza eta erantzunkidetasuna hiru printzipio horiek barnebiltzen dituen ardatz bat ulertzen dugulako herria bere horretan badela hezkuntza eragile, hezkuntza testu inguru eta hezkuntzarako eduki bere horretan, ez da. Eta beraz, hezkuntza herri ardura dela eta ezin dela nolabait biak elkarren eraginean egon gabe ezin direla ulertu. Eta azkenik, azken printzipioa litzateke beste bi printzipio barne biltzen dituena, parte hartzean sakontza eta komunitatea saretzea. Kasu honetan ere ulertuta politika bera praktika kolektibo bat dela, eta ondorioz komunitatea bera ezin dugula udal politiketatik edo praktika politiko horretatik kanpo ulertu edo kanpo utzi, ez? Eta injustu guretzat zer da politika modu bateratu batean edo kolektiboan egitea partaidetzari dagokionean, ba, dugun botere hori, instituzioak duen botere hori herritarrekin partekatzea, ez? Eta ondorioz sortzen diren harreman desorekatu horiek orekatzen joatea, ez? Orduan, hori da nolabait gure markoa hezkuntza politiketa hitz egiten dugunean edo gure prozesua ere abiatzen dugunean. Eta eskarra ere testu inguratze horretan, bueno, Errenteriara jaitsiko naiz, aipatzea Errenteria 40.000 biztan lehen inguruko herri badela, Gipuzkoan populazio edo entzitate zirugarren herririk handiena. Eta kasu honetan, hezkuntza mapari erreparatzen badiogu, unibertsitatez kanpoko hezkuntza etapetan, ba, 26 hezkuntza zentro ditugula guztira, aurreskoletatik hasi eta lanbidezik eta zein helduen hezkuntzara bitarte. Eta hor jarri dizuet pixkat 2020-2021 ikasturtean, zenbat gure ikasleko pulua edo zein litzaken, ez? 6.144 ikasleko lagin bat eta zitze egiten ari gara, eta hor, pixka eta parte ikusten da, baina 2016-2017 ikasturteko argazkiare jarri dut 6.141 ikasle genituen, bueno, ba, pixka bat jaiotze tasaz eta barrezutitz egingo ikasleen galeraz, baina, bueno, konturatzeko ikasleen galeraz hitz egiten dugunean, gure herrian lau urtetan
irureun bat ikasle galdu ditugula etapa guzti horretan, ez? Beraz, bueno, ba, badakigunez ere etorkizuna hortik doala, ba, hori ere kontutan hartzeko datu bat izan daitekeelakoan, ja, maila lokalera herrira jeitsita. Eta abiatuko naiz, gure prozesu honen abia puntu izan zen eremuan kokatzetik edo barneratzetik, zuzenean ja praktikan sartuta. Eta hor, hain justu kokatzen da gure udal eskola kontseilua, ez? Guk hain justu ere, aipatu dudan politika publiko bateratu hori garatzeko, definitu genuelako, behar beharrezko genuela udalean eskola kontseilu bat sortzea, eta eskola kontseilu bat gainera izaera zehatz bat emango geniola, ez? Kontseiluak jakingo duzue udaletan araututa dauden marko juridikoak direla, baina badira nolabait aholkurako marko juridiko, ez? Eta guk, bueno, ba, bokazio publikotik eta politikotik erabakigune izaera esleitzen diegu kontseilu hauei, eta udal eskola kontseiluari ere hala esleitu genion hasieratik, ez? Erabakitze ahalmen bat izango zuen esparru bat izatea. Eta guretzat kasu honetan, udal eskola kontseiluaren ibilbidea abiatu genuenean, oso argi genuen printzipio bat jartzen genuela erdigunean, edo printzipio bat, gonbidapen bat egin nahi geniela, kontseilu hortan parte hartuko zuten kide guztiei, printzipio batean oinarritzeko, ez? Eta bazen, herri interesa erdigunean jartzea, nolabait interes partikularrak guzti horien gainetik, ez? Jakin, badakigunaren, interes partikular horiek egon badaudela, hartatu behar direla, garrantzitsuak direla, baina nolabait ba, zegokigula udal gisara herri interesa jartzea erdigunean. Zer da topatu genuena bide hori edo urrats horiek ematen hasi ganean, ginenean? Bueno, ba, abia puntua izan zen hizkuntzarekiko muturreko errealitateak batu genituela mai horretan, ez? Lehenik eta behin, sekula lehenago mai baten bueltan bildu ez ziren errealitate anitzak bildu genituela, eta hori balore bat zen, baina hasi ginenean beharren inguruan, behar izanen inguruan galdetzen, topo egin genuen ba, oso behar izan ezberdinak mai gaineratzen zirela, bakoitzak nolabait bere historiatik, bere beharretatik egiten zuelako irakurketa. Eta ondorioz, zailtasuna genituela, edo ezintasuna genituela momentu hartan, politika bateratu horiek definitzeko denon artean, ez? Ez bagenuen diagnostikoa behar izan horiek partekatzen, nola eraiki ekintza plan bat, nola eraiki politika batzuk modu bateratu batean. Eta erabaki genuen azen momentu hartan, bueno, tresna bat behar genuela, alik eta objetiboena izango zena, nolabait lagunduko ziguna bide horretan, ba, bide hori egikaritzen eta bide horretan erabaki partekatu horiek hartzen, ez da? Eta tresna hori ba, izan zen hezkuntzarako diagnostiko partekatua deitu dioguna. Finean diagnostiko bat, bere horretan, diagnostiko asko egitera ohituta gaude. Baina honek daukan berezitasuna, diagnostikoa bera ere prozesu komunitario edo parte hartzaile baten bidez garatu zela, garatu genuela edo garatzen ari garela bizirik dagoelako oraindik, ez da? Eta diagnostikoak ba, nolabait balio izan digu, hain justu ere, ahalik eta datu objektiboenak, herriaren argazki objektiboena erdigunera ekartzen, eta ondorioz guztientzat zilegi izan den tresna bat diseinatzen, ez? Ondoren, diagnostiko hortatik abiatuta, behar horiek amankomunean ditugunak eta herri ikuspegi erdigunean dutenak mai gainean jartzeko. Hori da gure abia puntu. Zer jasotzen du diagnostiko horrek? Eta ekarri dut, ikusi ditzazuen ze bost dimentsio jasotzen dituen, batzuetan pentsatzen dugulako lehen esan dute ze diagnostikoak egitea oso dituta gaudela eta oso erresa dela diagnostiko bat egitea. Bueno, ba, hartu datuak, pilatu eta dokumentu batean jaso, ez da. Bueno, ariketa hau hori baina askoz ere konplexuagoa izan da, ez da izan datuen pilaketa hutsa. Eta gainera, nolabait hemen dauden dimentsio eta adierazle edo grafika bakoitza izan da kontsentsuz eskuratua, hau da. Herriko bederatzi, bueno, derrigorrezko hezkuntzako bederatzi zentroetako zuzendariekin adostutako adierazle sistema baten bidez egindakoa, eta bi ikasturte oso behar izan genituen zein adierazle mota jasoko genituen eta zeintzuk izango ziren sozializatuko genituen adierazleak. Sozializazioa badelako beste urrats garrantzitsu bat gure prozesuan eta hito honetan, ez? Sozializatzeak datuak eskatzen diolako ikastetxe bakoitzari edo hezkuntza komunitate bakoitzari, bueno, ba, publiko egitea, bere realitatea eta bere realitate hori
alderatzea gainontzeko zentroekin, ez? Orduan hori bazen ito edo momentu konplexu bat, eta ondorioz guk bi ikasturte tapiko behar izan ditugu kontsentsuz hori eraikitzeko, bost dimentsio hauek aukeratzeko eta bost dimentsio hauek sozializatu ahal izateko, ez? Nahi sartuko bakoitza, baina pixkat lehenengoak badu datu orokorrekin zerikusia, bigarrenak hezkuntza etapen inguruko ezaugarria jasotzen ditu, hirugarrenak eskola arrakastarekin lotutakoak, laugarren batek familia ezaugarriak, hau ere oso, bueno, hildo garrantzitsua izan da gurean, eta azkenekoak hezkuntza formalaren atala, bai, eskola orduz kanpoko jarduera ez hitzaileak. Eta ekarri dizuet grafiko bakarra, gure diagnostikoak 200 grafikotik gora jasotzen ditu, eta ez dauka denborarik hemen guztiak azaltzeko, naiz eta segur aski interesgarri izango zen, eta bueno, justu ez dira datuak ikusten, baina bueno, esango ditut. Ekarri dut grafiko bat justu gurean pisu handi hartu duen gai bat delako hau, baina bueno, eztabaida honetan ere, ba behin baino gehiagotan, eta atzoko eztabaidan ere behin baino gehiago atea zelako, gure herrian lehen hezkuntzako etapan, esaterako ikasle etorkinen matrikulazio bilakaera zein izan den, sareen arabera banatuta, ez da? Eta hor, abiatzen bagara 2008-tik eta amaitzen badugu 2020-an, 2008-an sare publikoan 53 ikasle etorkin genituen, kontzertatuan 19, 22, markatu, eta 2020-ra juten bagara, sare publikoak 216 ikasle barnebiltzen ditu gaur egun, eta kontzertatuak aldiz 23, ez? Bueno, hau da argazkia gure herrira jetxita, argazki erreala, ba pasaden ikasturtean ematen zena, ez da? Eta, bueno, uste dut esanguratsua dela diagnostikoak zer azaleratzen duen dimentsio guzti horietan ere, ba ikusi dezagun eta partekatu dezagun, ez da? Guzti honekin zer da? Pixka bat Z3na sortu ditugu, edo zer da pixka bat antolaketaren ikuspegi batetik guzti hau nundik gestionatu dugu, ez? Hor, aipatu ditut, kuadronetan ikuste dituzuen diagnostikoa eta udale eskola kontseilua izan direlako abia puntu, bai, espazio eta tresna, bata espazio tresna gisa, bestea espazio horretako politiken abia puntu diagnostikoa, baina hortik nolabait aktibatu ditugu bestelako espazio edo mai batzuk prozesu guzti honetan ezinbesteko bilakatu zaizkigunak, ez da? Bueno, PowerPointa jasan ez da ongi ikusten, desenkajatua dago, baina bueno, ulertuko, nire azalpenekin ulertuko delakoan. Hor, alde batetik, zuzendarien foro bat sortu genuen, zuzendarien foro bat garrantzia handia izan duena prozesu guzti honetan zehar, eta injustu izan zena, udal eskola kontseiluak demanda bat egin ziren zuzendariei kasu honetan, ez? Udal eskola kontseiluak gurean 45 pertsonako osatutako espazioa da, eta gogoeta egiten genuen etzela eraginkorra nolabait beharrak, eta egin behar genuen ariketa guzti horiek nolabait egunerokoan aktibatzeko, ez da? Eta ondorioz behar genuela operatiboago izango zen espazio bat, baina eraberean zilegitasuna izango zuena eta aniztasuna barnebilduko zuena, ez da? Eta hor autu bat egin zen, eta izan zen, lehen aipatu da bezala, ba, derrigorrezko hezkuntzako etapan ditugun 9 zentroetako zuzendariek parte hartzea. Eta zuzendari horiekin, ba, bildu izan gara ikasturte guzti hauetan zehar, hilabetero 3 orduz, ez da? Horrek zer ekarri du, ba, ez da, hori da oso mamitsu eta sakonak eman direla, baina eraberean harremantzeko eta topatzeko espazio natural bat sortu dela gurean, ordura arte existitzen etzena, eta harremanek ekarri dute ba, empatia bat sortzea, elkar ulertzea, bestearen errealitatea ezagutzea, eta horrek albidetu digu nolabait, ba, orain ematen ari garen urratsak jarraian aipatuko ditudanak ere kontatzea. Beraz, guretzat foro honek, bueno, ba, garrantzia berezia izan du eta izaten ari da gaur egun ere. Beste foro bat sortu genuena mendik eratorrita bazen guraso elkarteen mailaz. Guraso elkarteek ere bazuten badute ordezkaritza udal eskola kontseiluan, baina esleitu nahi genien espazio propio bat nolabait beraien beharren inguruan ere jarduteko, ez? Eta irten zaizkigulako ba jente ezinbesteko direla hezkuntza politiketan eta panorama osoan. Beraz, bueno, maila hau ere sortuta dago, intentsitate bajuagoan, zuzendariena baino, kontziliazioak eta badakizuek prozesu komunitarioetan eragina handia daukala, baina bueno, guraso elkarteen behar izanak ere erdigunean eta mai gainean jartzeko
helburuz. Gero badaukagu beste mai bat, hezkuntza maila deitzen dioguna, mai operatiboago bat da, nolabait udaleko teknikariekin osatzen dena eta ikastetxetako hemen etapa guztietako ordezkariek parte hartzen dute eta hezkuntza mai hau urtean 4-5 aldiz biltzen dugu eta zertarako ba ikastetxeetanko, bueno, plangintzan eta programazioa udalarekin partekatzen den plangintza eta programazioa ikastetxeekin adosteko, bai? Beraz, bueno, ba ikasturte hasieran nolabait planifikatzen dugu ikasturte horretan zehar udalarekin elkarlanean egingo den ekintza zerrenda eta hoien inguruko ekinbidean lanean jarduten dugu urtean, ikasturtean zehar. Hemen ere, nolabait hezkuntza mailatik eratortzen diren ekimenek ezaugarri berezi batzuk dituzte, ezaugarri batzuk bete behar dituzte, ez? Lehenengoa da, eta guretzat oso importantea, saiakera egin behar dugula, bertatik eratortzen diren ekintza guztiak ikasleen topagune natural izan daitezen, eta beraz saiatzen gara, ikastetxe ezberdinen arteko uztarketak bilatzen, elkar nahasita jardun dezaten ikasleek. Bai. Beste bat da, bueno, elkar nahaste horrek nolabait behartzen dituela ikastetxeak ere beraien artean koordinatzera, beraz elkarlanean eta harremanetan jardun behar dute ikastetxe ezberdinek nahi eta nahi ez ekintza hauek aurrera eramateko. Hirugarren ideia bat, ekintza hauek nolabait edukiz elkarrekin adosten ditugunez, badira nolabait ohiko kurrikulumetan edo ikastetxearen ohiko programazioan jasotzen ez diren eduki edo tematikak lantzen dituztenak, ez? Beraz, lankidetza bilatzen dugu hirugarren elkartegintza batekin, kooperatibekin, enpresekin, nolabait dinamika horiek era aurrera eramateko, ez? Eta hor badago nolabait lankidetza bat hirugarren entitate horiekin eskuz esku ematen dena. Eta laugarren bat aipatuko nuke, badela ekintza guzti hauek saiatzen gara ikastetxetik kanpora egikaritzen eta udal ekipamenduetan, ez? Bai, bueno, kalean bada udal edo herriko espazioetan, baina bestela udal ekipamenduetan. Honek zer ekartzen du? Bueno, espazio neutral batzuk direla, eta ikastetxetako aurrak nahasten ditugunean ez daudela baten edo bestearen ikastetxean, espazio neutraletan daude, herriko espazioetan daude eta guztionak diren espazioetan daude, eta era berean horrek albidetzen digu bueno, hainbat ikaslek, udal ekipamenduak erabiltzeko itura ez daukaten hainbat ikaslek ere ekipamendu horiek erabiltzea eta horren sustapena, ez? Izan herri arte eskola, izan kiroldegia, izan liburutegia, badakigulako hor ere arrakalak oso handiak direla, ez? Batzuen eta besteen artean. Eta ondoren baditugu, bueno, bestelako tresna batzuk komunitatearen ahotsak etengabe jasotzearen ideia, adibidez, prozesu honetan espazio horietaz harago, adibidez, hain justu 2017-2018 diagnostikoaren egikaritzean hezkuntza komunitateko 232 pertsonaren ahotsak jaso ziren, ikasle, irakasle, zuzendaritza eta gurasoak inkorporatuz, edo baita ere devoluzioak egiten dira etengabe, ez? Diagnostikoaren sozializazioa ere momentu batean egin genuen, ikastetxetako organo goren, kontseilu, klaustro, guraso elkarte, espazioan hitzeta jonaz, ez? Eta hor, 426 pertsonekin emanda nolai sozializazio hori, ez? Orduan, bueno, ba, pixka bat ere argazki hau uste dut importantea dela ikusteko dimentsioa zein den, eta nolabait prozesu komunitarioz ari garenean, ari garela, bueno, ba, hezkuntza komunitatea osatzen duten ahots guzti horiek ere, maila oso ezberdinetan eta espazio ezberdinen bidez, baina ahots anitz horiek eta askotan ausenteak direnak ba inkorporatzen saiatzen behintzat. Eta azkenik, bueno, zentratuko naiz pixka bat, diapo honetan, ekarri nahi dudalako, egin dudan prozesuaren narratiba horrekin eta kontekstualizazio horrekin, azken 4-5 ikasturte hauetan, bueno, zer aldatu da gure udalean edo zer aldatu da hezkuntza politiketan guri dagokigunean, ez? Alegia, diagnostiko bat egin badugu, gai izan bagara behar partekatu batzuk identifikatzeko behar horiek nola izan dute islada politika publikoetan. Bueno, ba, ekarri ditut adibide batzuk, batzuk sakontzen geixiago sakontzen saiatuko naiz, denak sakontzeko denborarik ez dut izango, baina behintzat, ba, bueno, irudi bat izan dezagun, ze gaietaz ariko ginateken hitz egiten, ez? Ekimen bat litzateke adibidez, etorri berrientzat euskara errefortzu saioak, ez? Sortu ditugula
eskolar duzkampo behar hori nondik aktibatzen da. Ba, bueno, ikastetxeek oso argia diazten dutelako, ba, jasotzen dute, bueno, ba, IPI laguntzarekin eta bueno, ezkuntzan ikastetxe barruan dituzten baliabide propioekin nolabait utxune nabarmenak dituztela, ez? Hizkuntzari dagokionean bereziki ikasle etorri berri hauei euskara ezagutza eta transmititzen, ez da? Bueno, ba, hor zerbitzu propio bat abiatzen du udalak, zeinetan momentu honetan iraunkorki, bueno, ba, lau ikasle talde ditugun, bi lehen hezkuntzakoak eta bi DBH-ekoak ikasturte osoan zehar profesionalen bidez hizkuntza errefortzu hori jasotzen, ez? Adibidez, edo beste behar bat azaleratu zena etengabe eskola kirolaren inguruan ere zeharrakala gertatzen den, bueno, ba, sare baten edo bestearen artean, edo ikastetxe tipologia batzuen edo besteen artean partaidetzari dagokionean, ez? Eta horrek eraman gintuen, bueno, ba, eskola kirolean ere diru laguntza lerro propio bat edo bai sistema bat aplikatzera, zeinetan saiakera izan den, ez? Maila sozioekonomiko baxuko eta askotan lotuta dago, ez? Etorri berriak diren ikasle horiek aksesoa ere ukiko duten eskola kirola bezalako espazio inklusibo batetara, ez da? Edo kulturartekotasun politiketan programa asko ditugu, baina bueno, zerbitzu bat ere implementatu da itzultzailearen figura, zeinetan bereziki orain ikasturte hasieran adibidez, ez? Ikastetxek ukitzen duten behar handia, ba, gurasoekin, etorri berria diren guraso hoiekin bileak izan eta elkar komunikatzeko, ez? Eta hor hizkuntza ba izaten da aldagai zail bat askotan zailtzen duena komunikazio hori, ez? Eta naiz eta ba hontan ere badauden nolabait bitartekoak, ba bitarteko gehiagoren eske hortan, ba guk itzultzaile propio bat ere jartzen dugu, ordu poltsa batzuen bidez, ba ikastetxeen demandaren arabera gestionatzen dena. Bueno, horrelako adibideak. Sartu naiteke baita ere COVID-aren eta konfinamendu gogor horren kudeaketan, ez da, zer gertatu zen konfinamendu horren kudeaketan, enez sartuko azaltzen egoera guztiok edo hemen gauden guztiok oso ongi eta segura aski lehenengo pertsonan bizi izan genuelako ikastetxeetan izan genuen errealitatea, baina hor agerian geratu zen ere behar oso urgente bat momentu hartan, ez, eta zen digitalizazioaren arrakala hori, eta nola iritsarazi, ez, behar hori zeukaten etxeetara, ba, ordenagailuak edo interneta momentu hartan. Bueno, nik uste dut udal asko sartu ginela edo abiatu ginela dinamika honetan, nik esango nuke gurean berezitasuna zein izan zen, bat aipatzearen. Ba, seguruenik erantzun hau eman genuen azkartasuna, ez? Azkartasuna eta hor, nik egiten duran balorazioa hain justu hori da, azkartasuna implementatzeko gai zergatik izan ginen, edo zerk lagundu zigun hortan, ba, injustu, baldintza batzuk bagenituelako dagoeneko sortuta, ez? Marko batzuk, espazio batzuk, harreman iraunkor bat, zeinetan konfinatu ginen momentu hartan oso naturala eta erreixa izan zen, zuzendariekin bilera telematiko bat egin, behar hori azkar detektatu eta ondorioz erantzun azkar bat ematea, ez? Eta konfinatu eta bi astetara, Errenteriako udalak 160 familietara ordenagailuak eta SIM txartelak eramanak zituen, ez? Bi astetara. Ba, bueno, administrazioa ezagututa eta tempusak, administrazioaren tempusak ezagututa, ez? Orduan, uste dut gure berezitasuna hori izan zela, baldintzak sortzen dituzunean eta badituzunean aurretik ba horrelako prozesu eta espazioak sortuta, ba horrek albidetzen dizu nolabait urgentziazko momentuei ere, ba beste nolabait erantzuten adibide bat jartzearen, bai. Eta azkenik, bueno, proiektu gehiago daude, baina denbora beharko nuke guztiak azaltzeko, bai jarri nahiko nuke azpimarra beste proiektu batean, ez? Pixkat matrikula biziarekin lotutako proiektu batean, tokiko eskolaratze batzordearekin lotutakoa. Proiektu honi dagokionean, gai hau bai izan da hasiera-hasieratik bereziki aipatu den zuzendarien foro horretan, behin diagnostikoa eta datuak eskuartean izan genituenean lehentasunez mahai gainean jarri zen behar eta ondorioz erronketako bat, ez da. Hor, hasiera batean 10 erronka lehenetsi genituen modu partekatu batean edo definitu genituen hobe esanda eta 10 horietatik 2 erronka lehenetsi genituen ikasturte horretan, bueno, aktibatu edo lanean jartzeko.
Eta horietako bat izan zen, hain justu, nolabait, matrikula biziaren kudeaketak sortzen zuen desoreka ikastetxeen artean. Bai, lehen datua bota dut, horratik bota dut honekin lotuta ikasle etorkinen banaketaren datua, eta ikusi duzu arrakala zein den sareen artean, artekoa, baina datu bat gehiago sartuko dut, ez, proiektu honetara ekartzen ere. Ditugun ikasle etorkinen 145 ikastetxe bakarrean kontzentratzen da. Ezta? Orduan, bueno, datu horrek berak dagoeneko ez oso agerian uzten du ba hor interbentzio bat behar beharrezkoa badela. Eta nundik hasi hortan, ba mai gainean jarri zen matrikula biziaren kudeaketa orekatuago bat ematen saiatzea izan daitekeela abiapuntu interesgarri bat. Eta lanketa horretan murgildu ginen, eta lanketa horretan nolabait jo genuen, ba, kasu honetan hezkuntza sailera, eta hezkuntza sailak nolabait ateak ireki zizkigun, ba, bide hau elkarrekin egiteko, ba, ulertuz, bueno, konpartitu zelako nolabait kezka, ez da. Eta momentu honetan, ba, bagabiltza Errenteriako udala eta hezkuntza saila elkarlanean proiektu piloto bat garatzen, nolabait momentu honetan lurralde mailan dagoen eskolaratze batzorde hori tokiko eskolaratze batzorde bilakatzeko proiektu piloto bat nolabait litzake, esperimentala, proiektu piloto izaera duen heinean, momentuz, ez? Aholku emaile izango dena, baina mai berean elkartuko gaituena hezkuntza saila eta udala, eta baita ere nolabait udalak eskaini dezaken hori, ba, komunitatearen ahotsa, ez? Eta nolabait badago saiakera erreal bat momentu honetan, ba, ikasturte honetan zehar, behin diseinua itxita, ba, bide hau eta proiektu hau egikaritu eta bide hori egiten hastekoa. Ez da, orduan, bueno, ba, bada proiektu bat ere, erakunden arteko lankidetzan oinarritzen dena, baina guretzat badena azken urte luze hauetan egiten ari garen bide eta prozesu honen ondorio praktikoetako bat eta gainera, bueno, ba oso emankorra. Ezta, ba bueno, lankidetza batetik abiatzen delako eta ikasturte honetan, ba, pilotaje honetan ikusiko dugulako ea gai garen guztion artean, ba, egun dugun errealitate desorekatu hori nolabait orekatzen hasteko eta horretarako, ba, beharrezko bitartekoak guztiok jartzeko. Eta azkenik pixka bat itxinaian eta ondorioen ataletara etorriz naiz eta, bueno, gauza batzuk esan ditut, aukeratutakoak, ez da, ze bost urtetako prozeso bat 20 minututan azaltzea komplikatua eta komplexua da. Baina ondoriotara ekarriz, bueno, 6 ondorio proposatu nahi dizkizuet, ez? Alde batetik, lehenengo hirurak, lehenengoa, marko bateratuak eraldaketarako abia puntu izan daitezkenaren ideia transmititzea eta nolabait hor elkarren arteko ezagutza izan daitekeela abia puntu oso interesgarri, gurean alaxe izan da, nik ez dut akademiatik hitz egiten, praktikatik hitz egiten dut eta praktikak eman dizkigun irakaspenez, ez? Eta esaten nuen sortu ditugun eta albidetu ditugun, ze udala azkenean albideratzaile izan da, ez? Baina albidetu ditugun espazio partekatu horiek izan direla nolabait helburu eta erronka partekatuak definitzeko arrakastarako berme bakar esango nuke, ez? Hor sortu delako elkarren arteko ezagutza, sortu delako jarrera empatiko bat eta lehenetsi delako ba, guztion nolabait herriaren ongizatea. Bigarren ondorioa, prozesu hauek egiteko moduei erreparatu behar diegula, ez? Antxetaterik gabeko prozesuak izan behar direla eta denboran epe luze hartzen dutenak, ez? Ta uste dut hori, bueno, ba, gure erakarrita, gure udaleko prozesuei dagokienean hori ala dela, baina seguraski, ba, bestelako eztabaidei eta gaur egun orain eskuartean daukagun eztabaida honi heltzeko ere, ba, denbora eskaini beharko zaiela prozesu hauei, antxietatea ez dela lagun ona izaten horrelakoetan, ez da? Eta gure kasuan behintzat praktikak, ba, hori erakutsi digula, ez? Denbora eskaintzea eta egun batetik bestera horrelako aldaketak ematea ezinezko dela ziurtatzea nolabait. Eta azkeneko ondorioa panel honetan litzake,
hasieran aipatu dudana, baina berriro ere ekarri nahi dudana ona, herri interesa erdigunean jartzea. Funtzio publikoak eta gure kasuan udalak bete behar bat baldin badu horixe delako, ez? Herri interesa, guztion interesa eta ongizatea erdigunean jartzea interes partikular horietatik haratago, eta hor justizia sozialaren eta ekitatearen printzipioa ezinbestekoak dira. Eta ezin dugu berdin jokatu baliabide edo errealitate eta testu inguru ezberdina bizi duten komunitate, pertsona eta kasu honetan ikastetxeekin, ezta? Gutxiago dutenei gehiago eman behar diegu, berdindu gaitezen eskubide eta bete beharretan, ez? Eta hori ustut badela printzipio bat praktikan koherentzia mantentzeko zaila dena, baina funtsezkoa dena gure politika publikoetan inkorporatzea. Eta azkenik beste hiru ondorio ekartzen ditut gehiagoia udalgintzara edo udaletara ekarrita, ez? Lehenengoa bada hezkuntza gaien ezagutza kualifikatua izango duen teknikari profil bat sortu behar dugula. Ez dago udaletan, udalok ez dugula landu izan, garatu izan hezkuntza politikarik oroar. Eta uste dut behar dela teknikari profil bat kualifikatua izango dena. Iruditzen zait, adibidez, berdintasun sailetan, berdintasun politiketan, azken urtetan urratsa handia eman dela ikuspegi hortatik, eta unibertsitateetan gradu ondokoak ere espezifikoak sortu izanak lagundu du teknikari profil hauek formakuntza eta ikasketa konkretu batzuk izan ditzaten, eta hezkuntzan hori falta zaigu, ezta? Normalan hezkuntza teknikariak dira kultura, kirola, gazteria, bueno, beste edozein arlotan espezialista eta profesionalak, baina ez hezkuntza gaietan, ez? Eta horrek ba inpaktu bat ere badu. Beraz, bide hau irekitzea lehenesten bada eta interesgarri ikusten bada, hor ere apostu bat egin beharko da zalantzarik gabe. Bigarren ideia da udaletara ere jetxita, ba bidea ezin dugula bakarrik egin, ez? Eta hor aliantzak, lankidetza eta bide laguntza ezinbesteko izango zaizkigula, ez? Lankidetza erakunde ezberdinen artean zalantzarik gabe, eta uste dut ba gure proiektu piloto hau abiatu dugun horren adibide izan daitekeela, eta nik sinisten dut erakunden arteko lankidetza hori behar beharrezko zaigula. Eta erakunden aliantzatik harago, ba, alderdi politiko ezberdinen eta sentsibilizazio ezberdinen arteko aliantzak eraiki behar ditugula, ezinbestean. Ari bagara esaten hezkuntza herri ardura dela, herri itunetaz hitz egiten ari gara etengabe, kondenatuta gaude ezberdinen artean topo egitera, eztabaidatzera, eta batzen gaituzten gai horietan indarra jartzea, ez? Eta uste dut ariketa hori badagokigula egitea bide honetan. Eta hortik haratago bide laguntza ere beste plano batzutan, ez? Gurean ere prozesu hauetan ezinbestekoa izan da adibidez unibertsitatearekin bide laguntza. Guk prozesu guzti honetan UESiren laguntza jaso dugu eta ezinbestekoa izan zaigu, bai unibertsitateena edo ba bestelako aholkularitza enpresena, ez da. Eta azkenik pixka bukatzeko bai aipatu nahi nuke egiten den hori ere balioan jarri behar degula, ez? Eskumenak eskumen, gaur egungo markoan udaletatik ere, hezkuntzan egiten dela, asko egiten dela, segur aski inbisibilizatuta dagoela askotan egiten den hori, baina izan Hernanin urteak dara matzate hainbat proiektutan lanean, izan herri ezitzaien sarean, orain Oinerrik ere bertan dabiltzan udalerriek egiten duten lana, zenut, udalak ez gaude geldik, lanean dihardugu, eta uste dut badela adibide bat, markoa hau izanik ere bide luzea jorratu dezakegunarena, ez? Eta hor lotuko pixkat Gonzalozuk aipatzen zenituen egiteko edo funtzio hoiekin, ze ez dugu hitz egin lehenago, hitzartzen aurretik, baina iruditu zait, aipatu dituzun hoiek, behintzat gure prozesuan bete-betean kokatzen direla, zalantzarik gabe ez daude muturreraino garatuta, baina aipatu dituzun hildo guzti hoiek irekita ditugula esango nuke guk gurean, ez? Eta segurenik baita beste udal batzuetan ere, beraz, eskumenen inguruko debatea handia zabala izan daiteke, baina egia da errealitate honetan marko bat daukagula, ez? Eta marko horretan ere uste dut asko egin dezakegula. Orduan, besteei exigitza ondo dago eta beharrezkoa da, baina gugandik hasita ere, ez? Udalok, eta ni udaletik, badugun erantzunkizunetik uste dut
bide hori jorratzen hasi behar dugula eta bide hori egin behar dugula, ez? Eta horrekin lotuta, bueno, bukatuko dut esanaz, justu atzo bete zituen gure herrian instituto publikoak 50 urte sortu zenetik, eta han bildu nintzen, ba, 400 ikasle gazterekin, ez? Eta aipatzen nien, ez, gaztei askotan esaten zaiela etorkizuna direla, etorkizuna dutela eskura, baina oraina ere dutela eskura, ez, eta oraina bizi behar dutela, injustu, beraien etorkizuna orainean ere definitu eta markatuko delako eta ondorioz ingurukoena, ez da. Eta gure kasuan ere orainean ireki zaigu aukera bat, nik uste dut aprobetxatu behar dugun aukera bat, eta guztiok, ba, gure prestutasuna eta gure alea jarriz, ba, orainean hartu behar ditugula denbora, prozesuei denbora eskaini behar zailako, denbora, baina espazioa eta aukera, ba, bakoitzak beretik ekarpenak egin, eta nahiko genukeen etorkizun hori irudikatzeko eta egi bihurtzeko hemendik urte batzuta. Ez, beraz, horrek mukatuko nuke eta eskerrik asko guztiei. Bueno, eskerrik asko, eskerrik asko. Ni behintzat gozatu dut. Egia da, intentsoa izan da, goizea intentsoa, baina gozatzeko edukia jaso ditugu. Denboraz pasata gaude, baina nik uste 10 minutu baditugula, bueno, gure artean hemen solasteko, ikusten dut, hemen baditugula begirada biziak solasean aritzeko, zuen artean ere, horre ibili gara ze behar izan, ze gora pilo, ze erantzun, ze, bueno, praktikatik ze aukerak, ze espazio ongune sortzen ari dian hezkuntza erdigunean jartzeko eta komunitatetik, bueno, behar izan horiei agian erantzun, orobintza galdera zehatzagoa bilatzeko aukerarekin, nik zer esan. 10 minutuko tarte honetan, denon arteko solasa txiki bate irekiko nuke, guazen arnaz pizka bat hartzera, eta 12etan, tak, puntxu-puntxuan berriz hasiko gineke. Baina zuei utziko nizuek eitza. Hemen galdera bat, mikroa hurbiltzen bada diogu, Jose Manueli. Baina, zuzenduko natzaio horrengo honetan nintzate Andoniri. Eta zuen zunda zalantza bat sortu zait, ez dakitan zalantza operatiboa edo zalantza filosofikoa, baina zalantza hori galdera bihurtuko dut. Zure hitzetatik asko azpimarratu ditut, baina bereziki hiru. Bat, behar izanak, balioak, eta esango nuke ia bukaran esan duzuna heldutasuna. Eta bereziki zure azken hitz honek, heldutasunak, zalantza sortu zait. Galdera da, Andoni, zure hitzek ez aldute oraingo argazki eskor bat adierazten, beste modura esan da. Eskorra alzara, edo agian eskor bakarra ni naiz hemen. Ez, ez dakit. Eldutasunak, bueno, zuk dakizu inorro baino beto, Jose Manuel. Eldutasunak nik erabili dudan adieran ez da adiera filosofikoan edo kantiarrean, alegia pertsonaren eldutasuna, madurazioa. Baizik eta eldutasunarekin esan nahi nuena zen, gurean ari garenean Euskadiri buruz ari naiz, baina gutxi asko segurazki Europa osoaz ere bai, eh? Baina nik guretik pentsatzen dut. Heldutasun batera iritsita egoteak esan nahi duena da
zuk indarrean eduki duzun erakunde sistemak, zeuzkan aspirazioak eta zeuzkan baliabideak kontutan hartuta, segurazki gero eta gaitasun txikiagoa daukala, azken hamarkadetako trajektoriari jarraituz, aukera estrategikoak irekitzen jarraitzeko. Heldutasuna beraz ez da kritika negatibo bat, baizik eta nire kasu pertsonalean da, balioan ipintzea, 40 urte hauetan, hein handi batean nola egin duguna, herri erakundei esker egin dugun, edo herri erakundeekin lankidetzan, beraz, aitortza bat da, baina era berean kontzientzia hartzen hasi beharra daukagu, indarrean izan dugun horrek, eta emaitza onak eman dituen horrek, berritzeko premia daukala. Heldutasunak hori esan nahi du. Heldutasunak ez du esan nahi agortua zentzu txarrean. Ez duela balio. Agortua aukera estrategikoak irekitzari dagokionean. Hori lehenengo refleksio orokorra. Gero, nahi baduzu hezkuntzaren eremuan eta gauza zehatzagoetan, nik uste dut indarrean daukagun eskola sarea polarizatu egiten du. Iruditzen zaitera berean polarizazio afektibo handi bat daukagula herrian hezkuntza gaiekiko. Batzutan badirudi gai zikliko bat dela edota momentu excepzional bateko gatazkak direla, baina gurean erroetaraino dago sartuta auzo eta herrietan polarizazio afektibo bat. Beraz, eskola sarearen gaia dago, baina polarizazio afektibo bat ere badago. Nolabait ere, desberdintasunak eta hein handi batean segregazioak eragiten dituena, ez da eskola sarearen antolamendua bera bakarrik. Ezik eta estrategia familiarrak ere bai. Akzioz, zein omisioz. Nik eskatzen hauena, eta ez nuke segregazioaren gaian luzatu nahi, baina 2.5-ean azpimarratu nahi izan dudan ideia da hain zuzen ere horren kontzientzia gero eta handiagoa daukagula. Baina ez segregazioa arazo bat dela eta segregazioari aurre egin behar diogula. Baizik eta gizarte desigualitarioaren zantzuak dauzkagula, horren kontziente garela eta pixkanaka indarrean hasiak daudela danagoeneko estrategia familiar batzuk, horri aterabidea emateko. Ez segregazioaren auziari, bezik eta euren estrategia familiarari. Dakit esplikatu nahi zen. Ni horrek eskatzen hau, eh? Eta berriz esango dut. Trastenditzen duen gai bat da. Ni asko eskatzen hau, segregazioa hezkuntzarekin asoziatzeak, ez asoziatu behar ez delako, bezik eta esklusiboki hezkuntzarekin asoziatzeak. Segregazioa hezkuntzarekin asoziatu behar dugu. Baina daukagun kontestuan, hezkuntzaren auzia trastenditzen du. Indarrean eduki ditugun politika publikoak Europa osoan agortu dira zentzu horretan. Kontestu oso jakin baterako pentsatua daudelako. Azkeneko hamarkada luzetan, baina gurean oso berandu gaur egun ari gara detektatzen eskolak ere mobilidade soziala itxita dagoen kontestu batean, birbanaketarako, aberastasunaren birbanaketarako eta pertsonen bizi horizonte individual eta kolektiboetarako aukerak irekitzeko gaitasuna galdu duela. Kritika negatiboa da, ez, nik honekin esan nahi dudana da kontestu era bat aldatu zaigu. Eta debateak ondo planteatuko ditugu jakina urgenteak diren gaiei aterabide emanda, hori urgentea delako, baina jabetuz gure eskema mental, kontzeptual eta politiko batzuk hobeagoak edo txarragoak izan bukatzen ari den garai baterako pentsatuak daudela. Nik uste dut gai horri ere heldu behar zaiola. Hau da, guztia ez dela debate ideologiko huts bat, hori ere bai noski, baina hori baino gehiago da. Orduan, harira, zure galderari erantzunez, eskorra naiz, ni ez naiz eskorra, ez naiz eskorra, ez naiz eskorra. Ez eskorra ez dakit, keskatuta banago bai, jakina, keskatuta banago. Eraldaketa handiak bizi ditugulako, esan dudan bezala, begira, labur biltzeko, nik uste dut nire posizioa zein den garbi esateko nik guk bi ideia nagusi erabiltzen ditugu, gure
tesia planteatzeko batetik, geure buruari esaten diogu, Jon Muñoa eta biok, nire lankidea da. Ari algara benetan munduan gertatzen ari diren transformazioak ulertzen? Erantzungo dugu. Eta bi. Garenaren neurriaz eta tamainaz jabetzen algara. Garenaren neurriaz. Gure errekurso fiskalak, finanzieroak, komertzialak, gure gaitasunak, ikaragarriari aldatzen ari den transformazio kontestu horretan badakizkigu. Hori da ondo irakurri behar duguna. Beste maila batean, ba, hezkuntzan ere bai, ez. Ikaragarrizkoa dira transformazioak, eta gure gaitasunak oso mugatu dira. Eta hau ez da kritika negatiboa, da kontzientzia hartze bat, batzutan, nola, sortzen ditugu diskurtso batzuk. Barkatu moztea, Andoni, Baina, guazen hartzera atxeden aditzu bat, galdera utzi duzu airean, Andoni, eta ondoren etorriko zaigu beste galdera potolo bat. Beraz, gaur hartuko ditugu etxeko lanak erantzunen bila bidea egiteko. Guazen atxeden aditzu bat hartzera, eta amabietan puntxu-puntxuan, amen. Eta eskerrik asko, Andoni Izagirre, Itziar Ostolaza, eta Gonzalo Larruzea.